Kaixo denoi, ongi etorri aitortu bera. Zer modu zaudete? Bideo berri bat ekarri dizuet gaur. Ikusten jarraitu aurretik, gogoratu. Nire bideoak atsegin badituzu, eman gustatzen zait eta arpidetu nire YouTubeko kanalera. Eta orain bai, aste honetako bideoa. Munduko animaliarik arriskutsuenen top 5. 5. postuan eltxoa. Oso txikia da, baina arriskutsua, gaixotasun asko transmititzen ditu. 4. postuan elefantea. Pisu handia du, baina azkarra da, oso arriskutsua. 3. postuan eskorpioia. Animalia honen ziztadak pertsona bat hiltzen du 7 ordutan. Ze bedurra! 2. postuan sugea. Urtean 5 milioi pertsona erasotzen ditu. Kontu zibili. Eta orain, erne. Top 5 honetako azken animalia. Zintzoa ematen du. Maitagarria. Baina denetan okerrena da. Munduko animaliarik arriskutsuena da... Aitor, Baskaria prest dago. Amona, oraintxe bidea bukatzen ari nintzen. Zergatik sartu zara? Esan dizut. Baskaria prest dago. Ui, zer dago? Zer polita. Hipopotamoa. Berriro, hasi barko dut bideoa grabatzen. Hori gero. Orain bazkaltzera.